Saia zaitezte egunen batean, zue benetan maite duzuen norbait, 20 segundotan agurtzen. Eta ia bergero salako gorputza geratzen zaizuen esango dira zuen. 20 segundo. Hogei segundo. Zaila da agur esatea. Batez ere, euria ari duen arratsaldeetan. Telefono aria ere meheagoa da unea heltzen denean. Dakidanean negar egiten duzula euria ari duen arratsaldeetan. 15 segundo. Zaila da agur esatea, batez ere euria ari duen arratzaldeetan. Burdin zarata, are osenagoa da unea erutzen denean. Dakidanean, leioak zabaltzen dituzula euria ari duen arratsaldeetan. 10 segundo. Zaila da agur esatea, batez ere argia joaten den gauetan. Labeso morroek trompetak jotzen dituzte unea heltzen denean. Dakizunean, izarretan bilatzen zaitu dala argia joaten den gauetan. 5 segundo. Zaila da agur esatea, batez ere argia joaten den gauetan. Telefono aria ere meheagoa da unea heltzen denean. Dakizunean, negar egiten dudala argia joaten den gauetan. 2 segundo. Maite zaitut lastana, ondo lo egin. 0 segundo. Fin de la llamada. Servicio no disponible.